Aitu nahi baduzu? Ez diozu nire adiskide zuaitzari elurri botako. Izartxo, ez izan tematia. Odeiak arrazoi du. Zuaitzak elurra behar du. Ez dio kalterik egingo. Nik esan dut ezetz eta kito. Ken zaitez hortik. Baldintza batekin. Zer baldintza eta zer demontre? Zuk ez duzu agintzen. Pasatu nahi baduzu, ez diozu nire adiskide zuaitzari elurri botako. Eta jakin aldaiteke zein den zure adiskidea? Hanbean asko ikusten ditut. Ostorik gabe dagoena? Erraza jakintxu hori. Ostorik gabe zuaitz asko dago neguan. Bai, baina nire adiskidea ipuina kontatzen dituena da. Ontzaren etxea daukana? Bai, horixe bera. Zuk ez nauzu ulertzen. Elurra ona da. Eta bota egin behar dut. Lehertzeko zorian nago. Bota, baina nire adiskideari ez. Nik ez dut horren besteko punteriarik. Elurra emeki askatuko dut, eta dena estaliko du. Ezin da utxunerik utzi. Utzi pasatzen, lehertzeko zorian nago. Ez da pentsatu ere. Zoaz beste leku batera elurra botatzera. Tori elurra. Etzenuen nahi, ba orain izorra zaitez. Astakillo alakoa. Izpiak apurtu dizkiozu. Zer diozu? Izpi batzuk falta zaizkizula. Estandarengatik erori egin zaizkizula. Ni banoa, bestela... Orain, bi baino ez dituzu. Ezin daiteke izan. Bat, eta beste bat. Egia da, bi baino ez ditut. Lehen baino gutxiago. Non ote dira? Lurrean. Orain bai joan behar dugula. Agian, gure adiskideak ikusi ditu. Dena elurrez estalita. Bai polita. Goazen behera, ea ba. Gabon zuaitz. Ona, eta ederra. Elurra egin baitu. Bai, ez dakizu nolako istilua izan duten odeiak eta izarrak. Zer duzu adarretan? Elurra, ez da azukre izango. Zer da hau zuaitz? Ez dakit, ez dut inoiz ikusi. Nondik atera duzu? Zure adarretan zegoen zintzilik? Arrastorik ez du sekula horrelakorik ikusi. Baina bai bitxia dela. Zuaitz, esan zeo zer? Zergatik zaude isilik? Zuk ere itxura bitxia duzulako. Arraro samar zaude gaur. Bi izpi baino ez ditu. Besteak erori egin zaizkio eta. Etzen ituen ikusiko, ezta? Ez. Gainera, erori badira, elurrak estaliko zituen. Dena dela, zure izpien forma du. Jantzi. Baina nireak dizdiratsuak dira, eta hau ez. Gainera, nireak barrutik beteta daude, eta hau utzik. Jausi egintzait, non ote da? Hotzarengatik, esango nuke metal baten kontra jo duela. Hau gaua. Lehen, izpiak galdu, eta orain triangelua. Dena galtzen dut. Otsori? Hemen dago, topatu dut, ditut. Topatu egin duzula esan nahi duzu? Baina salduzu bat baino gehiago galdu. Ondo esan dut, topatu egin ditut. Batez, bi baizik, eta begira nolako zarata egiten duten. Musika tresna bat dugu. Orkestra txiki bat egin dezakegu. Nik zure adarretan jauziak egingo ditut. Eta izarrak
triangelua joko du. Hiru aldereak erretituan eper bat. Hiru aldereak zerraparia zuten bart. Hiru aldereak, hiru oio bitortoio erretituan eper bat. Hiru aldereak Zoroen moduan abesten, animaliak iratzarriko dituzte. Dena dela, eguzkia berehala sortuko da eta besteari utzi egingo diote. Izarraren izpiak. Eta nire laguna, basoan bizi gara. Bazen behin, untxi txiki bat. Bere amatxorekin eta itatxorekin bizi zen. Haren etxea lurrazpian zegoen, eta han, haien oel astozkoak. Mainan ezin harrapatu, asko pentsatzen dut, baina gehiago gu, kementsu eta laitu, ederki gaude gu. Azeriak janai gaitu, baina ezin harrapatu. Azeriak janai gaitu, baina ezin harrapatu. Elurra! Elurra! Dena elurrez estalita dago! Hau zortea! Ama! Aita! Banoa adiskideekin jolastera! Oso goiza. Hobeto, oraindik elurra ez du inork zapaldu. Gu izango gara lehenak. Norekin zoaz? Txikirekin eta beltxikirekin hirurok joango gara. Katalin, kontu zibili. Azeriak neguan ezin ditu animali asko harrapatu. Goseak egongo da. Hiruron artean irabaziko diogu. Gozaldu. Kontu zibili eta ondo pasa. 3 intxaur hartuko ditut. 2 hauek beltxikirentzat eta txikirentzat. Eta beste hau niretzat. Poltsa honetan gordeko ditut. Heldu bezain laster, 11:00 egin beharko dugu. Hau nekea. Katalinen etxean haren amak zehozer emango digu jateko. Hori, zuek jan eta gero nik jango dut. Hori, zuek jan lehenengo eta gero nik jango zaituztet. Bi hemendik eta beste bat hortik. Hau bete kadartuko dudana. Ezkutatu egingo naiz bestela ies egingo dute. Elurretan askoz gehiago kostatzen da ibiltzea, baina gero ondo pasatuko dugu. Katalin, zure bilagen biltzan. Beltxiki, txiki, ideia bera izan dugu. Ni zuen etxera nindoan eta zuek nirera. Hau zortea! Zortea nirea! 3 animalia batera, 3 harrapatuko ditut. Zer modu zelurrezko panpina bat egiten badugu? Nik aiek harrapatu nahi eta aiek harrapatu naute! Kakazarra!
Orain burua ipiniko diogu. Egin dezagun beste bola Baina bat. orain, ezain handia. Begiak eta falta zaizkio. Azenario bat ez duzue izango, ezta? Nik 3 denontzat ekarri ditut. Ipintzen badiot gero zer jango dugu? Ni goseak nago. Ez kezkatu, nik ere 11etakoa ekarri duteta. Eta nik? Nik 3 intxaur. Nik 3 azenario. Nik 3 maspasa. Panpina bukatu dugunez, 11etako egingo dugu. Oso ondo egin dugu. Nik 3 gauza ditut berriro, baina orain ez dira berdinak. Intxaur bat, maspasa bat, eta azenario bat. Nik 3 gauza ditut berriro, baina orain ez dira berdinak. Azenario bat, mahaspasa bat eta intxaur bat. Nik 3 gauza ditut berriro, baina orain ez dira berdinak. Maspasa bat, azenario bat, eta intxaur bat. 3 kopuru bera dugu. Maspasa jango dut lehenengo. Intxaurra 2. eta azenarioa 3. Nik ez. Nik azenarioa lehenengo. Intxaurra 2. eta mahaspasa 3. Eta zuk, txiki? Azkena maspasa izango da. Postre moduan jango dut. Bapo jandut. Bukatu dut. Harriak bilduko ditut. Begira ezazu ezer topatu dudan. Nondik atera ote da? Non aurkitu duzu? Hemen txe. Orain, zuek harrapatzera noa! Goazen, harrapatu egingo gaitu! Zergatik kendu diozu triangelu hori? Itzuli egingo diot. Ui, ai! Ui, hau kolpea! Ai! Ai! Gaizki hasten dena, gaizki bukatzen da.